Ongi etorri, Gamerontxira! Gamerontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo guztioi, arratsaldeon, ongi etorri Gamerontziaren bosgarren denboraldiko 27. atalera. Denboraldi guztiekin kontutan hartuz gero, ja 125 ataletara iritsi gea. Eta, astero ezera hemen gaude, astelenetan, Gamerontziaren Twitch kanalean, arratsaldeko 5:00 hasita, zuzenean garabatzeko irratsaioa. Eta honen ostean, naiz irratian, astearteko gaueko 12:00 entzun gaitzazkezue. Ez baugazute aukerarik bi zuzenekoetekoan entzuteko. Beti izango gaituzue aukera, bai, bideo formatuan, YouTubeen edo Twitchen bertan ikusteko, geroago. Edo audio forman, bai, Vox, Spotify eta besteen bat plataformetan. Beti bezala, gogoratu Gamerontzia irratsaioaz gain, komunitate bat garela, eta horren inguruan geure web orrialdea daukau, gamerontzia.eus, non aipatzen ditugun albiste guztiak irratsaioan eta analiziak hor dauzkatzute, eta beste hainbat ere bai, ez ditugu eta guztiak ekartzen, ez daukau nahiko denbora. Eta gero baita ere beti bezala Telegram taldea daukazute, Gamerontzia bezala bilatzen bazute han aurkituko dituzue, eta aldean, gauza pila bateatik, mezu azkar formatu horretan hitz egiteko. Gaurkoan ere ez dago Damian, zoritxarrez, baina ni Aritzo Dorosolan naiz, eta lande errunzu eta beti bezala mendaukat. Kaixo lande. Hau, arratsaldeon, betiko moduen gabizamen, bai. Urte horren batekin gaude, ez? Bai, ez dakitze ospatuko dan, edo ospatuko dugun modu horren batera, baina Bloodbornek 10 urte bete deuz, 2015ko martxoan 24 estrenesan, PlayStation 4 kontsolan. Uste dut egun honetan berez zala estatu batuetako estrenalditze, 25 egun bat berandu hau Europan estrenesan, eta hilabete berandu hau, oso garrara da hau, batxetan pastan da, baina Japonian estrenesan Bloodborne. Orduen hori, egize da, igual ez dela egun zehatza ez, ospatzeko. Ze, karo, berez From Software eta Japan Studio egon zein tartien, igual Japoniako urte hurrena bilatu guruko dabe, ez dakitz. Baina momentuz behintzet, ez dut izar ikusi PlayStation aldetik, From Softwaren aldetik, igual aipamen txikiren bat edo beste bai hortik. Bai egon da hori Bloodborneko subraiditean, azpirraiditean zelanez, hor bai egon dire alako ospakizun txiki bat eitzen, barriro bueltetako Bloodborne mundure eta online partia batzu boteteko, hainbat edabidetan alako monografikoak eta ikusi zen dodaz, baina zoritxarrez, hori falte asko ez, alako oso zerran dize, hemen txatin aipatzen da moduen, edo bigarren atal bat, oso ondo gongo zala, edo norbaitek ginen moduen, PC-erako bertzinoa. Ez bakarrik PC-erako, PlayStation 5-erako gaurko... Remaster bat eitea ondot. Remaster bat, bai. Nik remaster bat nahi dut, remake bat osorik, demos osagaz pasazan moduen. Ze joku gaur egon oso ondo ikusten da ondino, akatz teknikoa dekoz, frame rate barik, Hogeita mar gaur eguneako gutxi da. Baina esan hogeita mar bez, gero frame pacing oso eskaz aukitzen man, eta asko nabar izan, batzutan horre alako mosketa modukoak dauzela, eta oso nabarmena da, eta zoritxarrez, naiz eta PlayStation 5-erako apurret badekon, hobetutako, besteri parik, PlayStation 5-an hardware erabiltze, apurtxu eta hobeto doa, baina hori falteiako, 60 FPS-etara doan joku, bertzino bat, eta katxorrek zutzen da bezena. Eta, berez, Hidetaka Miyazaki, zuzendarizek, eta zuzena Bloodbornena, From Softwareen bestean bat jokune. Inoz, itxideu bototen, ez? Bera preste egongo zala, baina segurunik ez tekola denporarik, eta etxola beste garatzaile bateri itxigure bez. Asko maite da ben joku dela, eta oso berezizela. Orduen, pentsen dut noiz jasoko dugu, alako remasteren bat edo zer, baina momentu zoritxarrez emoten dugu 10. urte hurren honetan, ez dala izango ez dagoela aukerarik ikusteko Bloodborneen remaster edo beste bertxinoren bat. Esan duzun bezala, baindik 30 eguneko edo hilabeteko lehioa daukago horretik. Japoniako ekin kontziditzen dute, baina nik ezpenatzen dirik ez nuke eukiko. Naiz eta hainbat eta esan den PC-era etorriko dela, ulertzen da PC-era etortzen da bertsio hobetu bat izango dela.
Baina, bueno. Bai. Hor sartu gara, ez, apurbet mundu piratan, eta aipatu Bloodborneen, bueno, PlayStation 4ko emulagailu, ezta? SAT PS lau deitzen da, berez, ez dugu balizo bize joku bat bez mugitzeko, baina justo Bloodborneen komunidadiek horren bestien jerdeko, bai, ibilizela hor, hainbat adabaki, hainbat partxe ataten euren aldetik, eta gaur egun oso ondo funtzionetan dugu, bere akatzakaz, igual momenturen baten edo beste sufridu leke, baina nik adibidez Steam Deckan nahiko ondo mugitzien lortu dut, gero badi, ez da perfektoa, igual ondin apurrek izan bitxaron nahiot, hobeto egon arte, baina asko harritxu ez, kontuten hartu dut PlayStation 4ko emulagailu bateri buruz gabizela. Egize da, kasu honetan apurbet ezberdin dela, normalien emulagailuek, ulertzeko, ordenagailuk hori ulertzeko hizkuntzie transmitiz izango dugu, hardware eta software aldekoa da. Oingo honetan, gehi hau da, azkenin PlayStation 4en arkitekturi da PC-koan horren antzekoa, hardware aldetik ez da bela zer berezik bierdana, dela softwareetik, eta orduen, ez duzu bir horren besterako ordenagailu bet, mugitzeko PlayStation 4ko jokuek. Itxura batien, gero gongo dire salbuespenak eta gongo dire kasu berezizek, baina hori dalata, Bloodborne, neko ganoraz mugitu leke Steam Deckalako gailu baten. Orduen, pentsena dio, eta medik urte betera asko jota, ez perfecto, baina oso ondo jokatzeko aukeriuko dugula. Remaster ofizialik ez badugu jasotzen behitzen. Bueno, eta zio komentatzen du, Elden Ring Fortnitearekin, Elden Ring Night Rainekin lanpetu giongo dela gure mila ezakizarra. Ez da nahi sinistu horretan aldiela esfortzu guztia egiten, ze jolaz nahiko kapatu ematen du. Ez da zuzendarize Night Rainena. Betaldi izango zana From Softwareko betalde hori, edo aspitaldi eta bil garatzen. Eta bai, suposatzeo da purtsu beti bilko dela hor, ez da ganetik zaintzen edo txukuntzen, baina pentzen aiot, bera beste joku beti. Bai, proiektu nauzi beste bat eukikola. Eta hori komentatzen dut azio, beste proiektu bat, ulertzen da baetz, baino, Dark Soulsa ez da izango, ze aipatu zuten Soulsak Dark Souls saga amaitu zela, hiruekin. Hortaz, izan laizke Bloodborne 1000, izan daiteke Elden Ring 2, nik uste Elden Ring izango zela imaginetat, gure buruen Dark Souls da, ez da, azizana honegaz danagaz, ez da egitze guztiz, Demons dau horratzien. Baina, Elden Ring jartu daben ospe danagaz, ez gainditu da esan langa danagaz, apurtu esan marka danagaz. Nik uste hori dala jauntxe momentuen, bai fromentzat, bai pantainan kontzat, marka nagusize, osak, pentzen aiot horregaz jarraitzuko da bela, Dark Souls egazin bien moduen, ez? Igual beste unibertso batzutan edo beste mundu batzutan, baina izen horregaz, Elden Ring markiaz. Bai, aspektu komertzialetik zentzu bidean aukera da, bai. Bueno, kareta sartzen dut albisteekin azten geha? Bai, nire bai. Aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, Lander, gaur albiste azken orduko albiste bat, ez? Bai, oin jakin dugu, berez ezagutzen gendun, Indiana Jones and the Great Circle PlayStation bosterako datorrela, baina gaur iragarri dabe argitalpen data ofiziala, apirilaren 17 estreneko da PlayStationen kontsolan. Nahiko harrigarri ze, jakin gendun, udaberrirako zala, eta nahiko harin estreneko zala, baina lan dabe egizan flipanti da, ez? Zelan Xboxen esango dugu, igezko joku handizenetako bat, abenduen estrenezana, hile batzuk berandua oia PlayStationen ego gala jakitzi, ez? Nahiko harrigarrez da. Iragarpena nahiko modu berez zen dabe hor, biko eslarizekaz, hor agartzen dire, ez? Betiko, Indiana Jones seria botza jartze dutze zenien aktore barrezek eta horra izinak jokuen lanien, aurkezten joku bera. Eta, ez azken finen, Indiana Jones bera jain bat asokatatik, hainbat aurkezpenetetik pase da, ikusi dugu jokuen mugimenduen, Xboxerako eta PC-rako dekogu. Eta pentsen nahi dugu, azkenengo hilabete honek, Machine Games edo ez dakigu beste estudio, PlayStation bostera portietan ibili dela. Nik ez dut jolasteko aukerari etuki, naiz eta kriston gogoa dekotatzen, ze Machine Games berez da Wolfensteinen garatzaileen, niri asko gustatzen saga bat, naiz eta apurka-apurkin jarra galtzen joan da. Baina oso balorazio onak eduki bazen Indiana Jonesek, pasan urtien, abenduen estrenezanien. Eta ganera, da saga horren mitiko bat, bai, filmien aldetik, zinen aldetik, baina baita jokuen aldetik, ze Indiana Jonesek joku mitiko pila auki deuz.
Eta posgarrizia ikusti barriro, injarbetin dagoela bideojokuen munduen, eta etorkizunin, igual, ez bakarrik indena inoz, baizik eta bestelako frankizi mitiko batzuk azbe, antzeko jokuek ikusteko aukeri eukil leike, hau arrakasta honeri esker. Bai, a ber, nahiko ondo funtzionatu du. Ez dakitena ze punturaino Xboxen esklusio bat izango zen, edo agian Xboxe pagatu zio Machine Gamesei esklusitate temporal bat. Eta horretik, hain azkarri itxidan. Machine Games gaur egun Xboxena da, oza, PC-etan barruen tau. Vale. Claro, ordan jo biena da, Indiana Jonesen lizentzi zebera, hori bai. Marki persona izena ez. Eta igual hasikera batetik adostut egon zen, depora batera PlayStationera eruti, ez dakitz. Baina landabe hori, bostileko kontu izeti, oso harrigarri za. Bai. Baina, azken aldean ikusten dugu Xboxek hartu la politika hori jolas potente asko eramateko PlayStationera, beraz, nik usteet, ez da hola atzera bueltarik, eta bat ondo funtzionatu izan badiete, baziraten atera zituzten Sea of Thieves eta guzti horiek. Negozioa dira eta hori egingo dute. Bai, eta azkenien, bitxu lan gabizen. Ileberien, Indiana Jones, handi gara izarko, ekuren, dinogu moduen Xboxen azkeneko joku handize, eta Forza Horizon 5 estreneko dire PlayStationen, da, pure apurtzekoa da, Eta seguru entzuten gabizen zurrumuru danak behegiz izango ditzela, eta urten Halo gitxienez The Master Chief Collection ikusko dugule bai PlayStation 5erako, bai Switch birako. Nik bitxe zinez eta zurrumuru horrek, komentu dugun dana gaitxik, ja Xboxek aldaketa, negozio eredu hori aldatu da bela guztiz, eta esklusibotasunek alboratu deuzela. Eta seguru nik hazen dizen ikusten, zelako salmenta deki izan, bai PlayStationen da bai Switchen, esango dabe, ondoen gu eta benkiza batoz. Hori da. Logikoena zenbaki bintzat hori izaten dute izan beharko lu. Baina, bueno. Bai. Albisteak dakarzkiu baita ere beste anuntzio batzuk, ez? Jolaz ez hain batzuk ezagunak, baino... Bai, egunotan hori hainbazta aurkezpen ikusten gabiz, holan apur bet ustekabien urten dizenak ez, pasan hastien komente genduzen batzuk, baina pasan hastien baita gonzan Future Games Show aurkezpena, udaberriko ekitaldize, honek normalien ezagun hauek ziren, ekainien eiru bueltan azizirelako eitzen euren aurkezpena, Future Publishing etxiena. Eta, bertan egizitan danetariko jokuek batzen dire, indi asko bai, baina gero bestelako joku handiz hauek bai. Eta alako hainbat tope dugu bai oengo udaberriko aurkezpen honetan. Asko egon dire, orduen ondo iruditzen badatxue interesgarresenak errepastan dugu, zoan azkar-azkar. Eta hasiko gara, ja dati jaso daben bategaz, System Shock Big remasterra jasoko dugu, aspaldiko bideojokue, oso klasiko bat, immersive sim generoan barruko klasiko mitiko bat. Eta kaineren 26en estreneko dela, aipatu dugu Night Dive Studiosoak. Goitzik bera berritutu dator, atal grafikoa goitzi bera, hobetu dabe, modeloak aldatu dabez, testurak aldatu dabez, gero txukuntxe lanpillo hain dabe hor alor desberdinetan. Baina beste gauza interesgarri batzuk bedakaz, Night Dive berez da estudio bat ezagune indana joku klasikoan remasteran gaitzik, Star Wars, Star Forces, Blood eta alako joku pilloa remasterize dabez, ganera System Shock baten berregite osoa bekalatu bien oin urte pare bat, injernaiko txortu dabe azken urtiotan. Eta hori, atal grafiko hau betxi ez gain, bestelako bekuntza batzuk be aipatzen dabez. Interesgarrezena segurunik da, mod sortzaien komunidadiegaz batein dabela, System Shock Big dekozen modikonenak ofizialki gehitzeko remaster honetan. Kriston albizti ez, eskertzen dizen aldaketak eta ere, bekuntza txigize, patxuko handiz hauek, baina orokorrien, erakutsia bentra erragaz bentset, remaster honek oso itxurana deko, kanera hori baden etxu eta joku oso mitiko bat, ez astute geratu dana, baina gaur egun, igual apur esaila izan dela, barriro jolasteko, edo bentseit kanoraz jolasteko, osake postekoa barriro ikustia. Ogota bosgarren urte hurrena ospatzeko remasterra da ganera. Hori da. Landarri izan duzela, jolas supermitikoa. Jende askok ez agien ez daki, baina jolas honetan dago asko inspiratuta Bioshock. Beraz, Bioshock gustatzen zaizuen hoi proba bat eman, System Shockiz, azken finean aintzindaria edo inspirazioa System Shockin dago.
Eta esan deguna, berez 25 urte dauzka, beraz jolas zaharra da, baina aldi batetik hobekuntza grafikoekin eta beste aldetik Landerrek esan du bezala, eta nekiena moden soporte ofiziala emanik, modoietak askok bizitza edo jokatzekoa errazten dutelarik, ba bueno, nik uste dut aukera ona dala. Gaineraz, Bai, imaginatzen dut oso garestiz dutela aterako. uste dut esan daula prezise baina enaz gogoratzen nintzen momentuen, Aran dabe interesgarrizena da hori, mod sortzaileek asmatu dizela bi aldiratik, subtinuzune Euskarri ofiziala moteko modana, kanpotik gisa balduko dire, bai alan dabe mod mitikoenak ja berez etorko dire joku barruen instaleta, orduen oso interesgarrizia zentsu horretan. Eta beste gozatzen aipatu be, oinartien kontsolako bertsinak ez da egon badizen, baina remaster hau PC-en eta kontsoletan estreneko da, tanatan, Nintendo, Xbox eta PlayStation kontsolatan. Eta, klaro, horregaz batera, agintientzako kontrol eskemi betorko da, oso interesgarriz, mitiko honetan jolasteko. Ganen hori, bai esok aipatu duzu, bai izan behar da, Prey, ni asko guztien azten bideojokue oso inspireta dauela System Shocken, berez, Preyen joku, izen originala Psycho Shock zan, bai Bioshock egaitzik, bai System Shock egaitzik, bize egaitzik. Eta hori ze, joku oso mitiko bat, bertako txarra da alako adimenen artifizial malrollero bat, eta hortik dator baitze portaleko GLaDOS bilaue, ez oso zagune. Orduen, ikusi ez, zenbat gauza inspireda bezen System Shockek, eta ulertuko duzu honek dekon garrantzizea azken finen, remaster honek dekon garrantzizea. Hori da. Gehiago hori erakutsi zituzten, ez, Lander? Bai, aipatziarren bezat oso interesgarri ze. Hasik daten ez tozten askorik erakartzen, baina azkenengo trailerrakaz berotzen doa. FBC Firebreak dala kontrolen Left 4 Dead moduko bideojokue. Udan, boineko, ez dakigu argitalpen data zehatza, baina udan estreneko dabela aipatu dabe barriro. Beste trailer bat erakutsitze. Oingo honetan, barriro ez, kontroleko bulegoatan sartun dire, alako postitez osatutako monstro bat erakusteko. Bueno, monstruoa eta olako beste erronka doztopo batzuk bai, Hau esango neke pasan urte bukaeran aurkeztu biela ofizialki, FBC Firebreak hau. Eta bueno, da alako lehen pertsonako tiro joku kooperatibo bat, 3 pertsonantzako, 3 lagunentzako. Eta hori, Left 4 Deaden eskema hori hartzen deuela esan leke, ez? Roguelike bez, baina elementu txiki batzukaz, ez? Gure personaizio hobetzen goaz, armako hobetzen joango gara, inventario zabalago eukitzeko. Baina orokorrien, hori, aksinio piloa, alako naturaz gaindiko monstruoak edo izakizek, ez? Twin Peaks eta alako telesaien kutsu hartun da. Eta, grafikoki oso potentie, oso divertigarrezen boten dugu humore pilo bategaz, kontrolek eukitzen bala bai, ez? Bere azalpen bidizoakaz eta alako kontutxukaz. Eta hori ze, uda honetan jasoko dugu, printzipio PlayStation 5-erako, Xbox Series-erako eta PC-erako. Eta trailer pare bat atara da berzia, osak nire gomendioa ikusi, eta alba dozu esan lagun pare bat konbentzitu ez, jolasteko, jokatzeko, baitzel. Bai, bueno, hori Landerrek esan du bezala, juntatzen du Left 4 Deadak daukaten akzio eta ordan frenetismo hori. Eta ero nik uste, nahi bintzat asko gustatu zitzeana, dala kontrolen unibertsoa. Landerrek esan du bezala Twin Peaks horri pixat inspiratzen da. Baita ere esan nuke berriagoa dana SCP. Bai. Ez dakit seria deitu edo internetet sortutako alako unibertsoak. Areke badauka inspirazio bat honengan, beraz estilo horretako gustatzen bat zaizue, neko interesantea da. Bai, eta garrera, mota horretako jokue faltan botan dizela, Egizea Left 4 Dead bik ondino biziri jarratzen debela, komunidade oso bizizideko, baina, bueno, egon dire beste batzuk alakoak. Bai, ontzan bada inoitzun oso ondo funtzionatu. Warhammer unibertsiokoak, badauz hor Vermintide eta hori bai. Berrogeikakoa nazgo horatzen, Dark Tide eta alakoa badauz. Baina, bueno, nik uste dut honek beste maila bat erakusten debela, ez? Eta ia zelan fotzen da. Segurunik, Future Games Showeko iragarpen edo ustekabeko handize hau izen zen, Painkiller bueltan da. Ez baduzu ezagutzen 2004ko bideojoku mitiko bat da, alako Doom sarran klon bat izango zana. Gero jaso bazen, beste berrabiatze pare bat edo, baina azpien oso ondo funtziona, originala da maitatuena.
Eta oinalako barriro beste berrabiatze bat iragarri dabe, oso itxura nagaz, grafikoki superpotentia iruditzeate, jokardezen odetik balako arma soroak eta, ez hau da, lehen pertsonako barriro tiro jokuet. Eta hori, besteri barriro purgatorio irabolteko gara, infernure, eundaka deabrun kontra, eundaka demonizion kontra borrokan aritzeko. Barriro, justo aurreko joku duen, hiru pertsonentzako kooperatiboa agintzen du jokuek, baina bakarka jolasteko aukeri egongo da bai, bere historizogaz, bere erronkakaz. Eta egiz izan, untxe barriro bidisa ikusten, sekulako itxuri deko, grafikoki superpotentia, diseinu oso ona dekoz. Osakeia lortzen da ben Doom Barrisen edo Doom Eternalen kutsu hori mantentzi edo maila hori mantentzia. Ze udazkenin estreneko da, ez da askori falte. Eta barriro PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu painkiller hau. Trailerra ikusitan igazira batean ez bai zute zer esaten, esatezu hau Doom berria da. Ze, esan duzun bezala, jokatzeko era berbera dauka, itxuraz ere antzekotasun handia dauka. Gero hau oso frenetiko da. Bai, hori da. Antzematezu toki batzutan ja esatezuna, Doometik zerbaitetan urrutiratzen da. Mostrootan arean, ez dakit. Igual diseinuek rollo txargizan moten da bela, edo ez dakit. Doomeko bai, baina honek ez dakit beste kutsu Lovecraftiano bat, edo ez dakit. Bai. Baina, bueno, behira, aurten Doom berria dator, eta hau ere bai, beraz, jolas mota gustatzen zaio nahi, errazio doblea. Empatxuena, bai. Doomegaz ja berez nahikoako dugune, osake, ondo. Urrengo jokuegaz, barriro hainoko beldurren girotzen geizan murgiltzen gara. Chronos The New Dawn deitzen da, ezagutzen gendun. Berez da Bluebird Team estudizioan joku barriza. Hau da, Silent Hill bin remake garatu da benan joku barriza. Kasu honetan, neman ez jakitzen, neman ezagutzen, baina alako komiki edo ez dakit zehazki zer dan baten oinarritute dau, historizoa. Da, gizadize desagertu da mundu baten, ondakin edo irizetara barreneratzen dizen pertsona edo estralurtar moduko batzuk kontroliko dugu, olako eskafandra moduko bateaz jantzitzen. Eta gauzie da, denboran bidaiekaz da jokatuko da apurbet, baina aldi berien oso barriro beldur Lovecraftiano horrek mantendute, horrek usten amontur ematen olako pareta bat dana aragiz eta gizakiz osatut, eta oso rollo txarreko bai hau. Baina, egiz izan, itxura politzeko, grafikoki oso potentia hau bai, mundua beratza dela moten dugu historizo aldetik, garatzaiek erakutsi dabe Silent Hill bigaz bat ez, beste maiatxu batera aldu dizela, ez kendule espero gura aldetik, askotan esan dugu. Eta hori, printzipioz, aurten estrenetako asmoa dau, Kronos hau, baina jarraitxun biko da, oso txerona deko. Aurkeztu zutenean, alako trailer o teaser bat atera zuten, eta niko atentzioa baten zuen zerbait izan, ze azken finean Bluebird nola da? Bluebird Team. Bluebird Team ezautu dugu bat gehien bat zaiteatik, remasterrak egiteetik, hortaz, jolas bat ateratzen dutenean eta bat landarrak esan bezala Silent Hill bian remasterra egitetik, remasterra ez gaino gehiago remake'a egitetik datozenean, eta ondo funtzionatu denean, atento ben behar da, porque zerbait ondo egiten dakitela eragutzi dute, eta beraz, merezi dula atentzio jartzea. Eski aurretik Layers of Fear edo Observer eta lako joku ekuida bez, balorazio ona dekizela, baina hori ez, igual geratzen dire bigarren maila batean. Hori da, pelotazo baino ez dut gana jo. Bai, eta Silent Hill bigaz lortu dabe, nik uste dut horregaz eskuratuko biela, ez, aurre kontue joku barri hau garatzeko, edo lantaldi handitzu dabe, edo hori moten dugu bintzet, bidizioak ikusitze. Osak jarraitzu berko, Kronos hau, zalantzari parik. Beste jokuet ikusi gendune, Future Game Zone ja ezagutzen dugu, apirilaren 8 zen helduko dan South of Midnight, dala Xboxen beste jokuetako bat. Eta aprobetxe dabe, barriro beste jokagarretasun bidizutxu bet erakusteko, igual oingoan borrokatan eta apuro plataformean gehiz hau sakan dute, eurrekoan historizoan barrenatu ziren gehitxu hau. Eta benetan, azikeratik irakarri dozten, baiu girotxi edekon joku honek, plataforma eta aksinozko joku honek, baina apurka-apurka geroz eta gehiago da beste erakartzen, geroz eta itxura hobie edeko lasan behar da.
Gehien bat alako, bertako baiu, girotze hortako, historizoak edo mitologise kondairak hartzen da bezan joku da. Aldi berien, olako plataformak, gana nahiko klasikoak itxura batien, eta Soulsborne junazaten, baina ez gizago da Ratchet & Clank estiloko borrokak edo azostez burure, hori danan astetan deu, elkartzen deu, olako atal estetiko oso koloretsu bategaz, gehien bat gaur egungo Spider-Manen filmiek edo gogorak hartzen deuzena, eta untxe gabiz ikusten hemen bidizoan borrokak eta boteriekaz, nahiko pizkorrak, mugimendu askarra goten da, gero plataformean askar mugitzeko aukeri egongo da. Eta barriro, honek oso itxurona deko, Xboxen beste urte honetako joku handizitako bat izateko aukeri deko, Doomegaz batera, eta bueno, PlayStation 5-eko Indiana Jonesonegaz batera. Baina, barriro, jarretxo inberko da, iazelan datorren Xboxera da PC-era momentuz, suposatzen dugu hau laster PlayStation 5-era alduko dela, baina esatot minna itu urteko joku ez handizitako bat, baina interesgarzenetako bat izateko aukera asko dauz. Bai, bat estilo artistiko eta ambientazioa ez dut esango jolas askotan ikusi, esango jolas askotan ez dugula ikusi, eta tero baita ere, hori Spider-Manen da esan duzun bezala, momentu batzutan animazio batzuk fotograma gutxea aukin jutea eta zerbait originaltasun puntu bat ematen dio, jolasari. Gero guzti harko da plataforma aldetik eta hori zemoz dagoen, baina hasiera batean, behintzat, nik uste da atentzioa ekarri dugun jolas bat izan dela, guzti ekarri diguna, eta ikusi beharko da. Egia da izan daitekela, izan duzun bezala, Indiana Jonesekin batera, 24 eta 5 jolas handienetako bat, Xboxena, baina, bueno, aber nola ateratzen den. Niri betxeta hori untxe barrio gauzela ikusten, barrio dinete, Ratchet & Clanken izara bat hartzea hotxat, gero egu ez da izango horren besterako, baina asko guztean da beste ikusten abiena. Eta, egize da, hori frame rateena aipatzen dozunean, alde batetik oso interesgarri da, bai irakurriot, jente askontzat, apurbet zorabia garrize edo nazgarrize izen lehikela. Aipatu dabe garatza ikalan dabe, jokatzerakoan desaktibitako aukeri gongo da, animazioanak 60 FPS-etan egoteko. Baina, cinematikatan bai ala bai ikusko dugu, ez da gitxo, gota lau FPS edo zen badizen, apurbet, mostute moduen agartzen dizen animazio horrek bai ala bai ikusi berko dira, egia gentiek zelan hartzen daben. Animazioa, desaktibatu badezakezu eta simplemente CGI-ak edo animazioak ez. Alako, nola ezagun nuke da, cutscenak edo pelikula txomaukoak izaten dira tartekoak, bakarri baimea, nik uste pasatu baitekela. Baina egia da esan dezun bezala, zenbait jende zorabiatu egiten dula, edo beste jende batei, nahi barne, ez gaitu zorabiatzen, baino oso molestoa egiten zaigun zerbait da. Naiz eta nahi tain daun gauza bat da, ez? Aukera hori baldin badago, behira, ondo. Eta bazan deuna, klip txiki horiek hor baldin badaude, behira. Hori aguantatzen dezu, pentsatzen asko ez diala izango, eta ez dutela rollo asko moztuko jolasana, beraz. Hori aguantatzea eta listo. Bai, hori da. Eta bueno, Future Games hauen aipatu nahi dodan azkenengo joku bagaz aztiarren, ezagutzen induen Kingmakers barriro erakutsi dabe, trailer nahiko luze bategaz. Izango da segurunik, publiko oso zabal batengana hurbilduko dan bideojoku soro bat. Ez pausu ezagutzen da, borroka mediebalak, erdiarako borrokak, etorkizuneko tipo bategaz ekartzen da bezen alako joku soro bat. Nun, guilko gara besterik barik, gotorlekuek eta gazteluek eta erasotzen, baina, beste danak izango dire erdiaroko soldaduek edo herritarrak, eta gu aldiz ibilko gara metraitakaz, kotxiekaz, tankikaz, motorrakaz, apuretanetarik, olako joku soro bat eratzeko. Izan lehek edala, honek esan dire, banerran, ez gogoratzen, badoz ez, erdiaroko girotxiekin joku batzuk nun, benetako armadakaz ibiltzaren ez, dozenaka pertsona batera borrokan, bataiatan parte hartzen, Mountain Blade, bai, Bannerlord zan DLC, ezta?
Horren kutsudeko, baina aldi berien, hori izan dutena, shooter baten bilakatute, Hori da. bueno, badauz, gorputzeko armak eta egon badauz, eta granadak eta alakoak, bueno, apurrutanetarik. Baina da kuriosoa, bueno, hau da, eromen hau dana, atal grafiko oso potentiegaz, eta aldi berien, olako editore bategaz, oino kosta gertu bidizoan amaiera antzetxa agertzen da, balizo da bena, hori zure gotorlekuek eratzeko, gero horrek defendatzen ibili berko zara, eta alako gauzak eitzen, zure irizi sartze dozu. Eta, nik uste dut hau izango dela, influenceran artien eta peteko da ben joku, zalantzari parik. Ze, bentsete, ikusitxe bidizoak, lan da bien hor tankiegaz edo autogaz, eundaka txarrea akabatzen ganera gero, fizikan sistema oso landu bedeko, etxiek eta denbora realein apurtzen dire zetasun guztizekaz, zorak eribet. Esango nek argi eta garbi Unreal Engine bostega zen jidagoela, ezta? Arkiztapena gaitxik eta. Bai, izalez. Orduen horiekin makers, beste bat apunte behar duguna agendan, igualez gu jokatzeko, baizik eta ikusteko beste batzuri jokatzen, baina printzipioz 2025 honetan estreniko da. A ber, hainbeste pertsona eta ikusiri borrokan, GPU-a baino gehiago, nik uste CPU-ak prozesaioa sufrituko dula, jolas honetan. Baina, imaginatu ezin daitekena. Eta hori, oso zoroa da, ikusten izaten hau Twitchetik ikusi dute. Hau da, erdierrako bataia erraldoia pertsona pilatekin, baina zu eskopeta batekin, ametraiorakin, motaten tankea, kotxea, motorra ikusi ditugu. Claro, pintatzen ez dezu zerbait da, eta masakra bat egiten aizea, ze ametraiora batekin, munduzia espatakin dagoenean, zango jazu. Bueno, nego jola zoroan. Egize dago, bidizia ikusitxe inoketxo erasotzen tipoari, hor ikusin berko daz, gero beretan zaitasunek zelan funtzioneko da ben. Ze, karo, bera da horre, gudu zelai baten erdi zen, eta inorrozta beran bi, metraite gazan ari hiltzen, da etxira erasotzen, ez? Eta gero hor justa maieran agartzen da, karo, da berez protagonistea etorkizunetik datorren tipo bat, eta etorkizuneko atalak egongo dizela be emoten dugu, ez dakik zelan funtzioneko da ben, edo bakarrik base moduen izango dan etorkizuneko parte hori dana. Baina hori jarraitzun berko da, ze petxetzatien be, aipatzen da, ez? Eslako eromena, Left 4 Dead, eta bai, zalantzari parik. Haian dauka, zela, orain ez dakit, baina Assassin's Creed lehenoz daukan, zati hori oraineko garaira etortzen zinena, animusa eta olako zerbait dauka igual, auskalo. Auskalo, ez dakitze, erakutsi da behan edo ez, baina bidizio para baten amaieran bai ikusi dugu dekila olako zuzer, osea, a ber, aipatuko dabe. Bai, oso aurkezpen politak, ez diana tripleak, baina, jolaz, urtea betetzea dauzena diana, eta hori batzuk bakarrik harritula Landerrek. Bai, asorkizia gogon dire, sartu neskero Feeder Game Showen YouTube katera bertan deko zuzdanak. Eta, Lander, joko mitiko batekin jarraitzen dugu, naiz eta saga berdineko ez izan da, ez? Bai, danok ezagutzen dugu The Sims sagi, oso maitatue, gaur egun veganera hor da bizez, remasterrakaz, edo bertxino sarrak ataten, urrengo 5. joku handizien zain gauz, baina bitxartien Krafton argitaletxe korearra aurreratuen jakie klon bategaz, Insoi deitzen da. Aspalditxik ezagutzen gendu, 2023 urtien iragarri bien ofizialki, baina oin aurreti asko sarbidien kaleratxe datie zehaztu dabe. Martxoaren 28 ikusko dugu, hau da, ostiral honetan estreneko da. Eta zer topeko dugu bertan? Da, bizitza simulagailu bet, ez? Esan dugu moduen, The Sims sagien klon bat, baina hainbat berezitasun eukinet hartien. Insoi estudioa da, korearra, ardura duna. Eta Unreal Engine 5 garapen motoriegaz sortu dabe, hor ikusten da, grafikoki hau be oso potentia dela, batez be modeloak, inguruniek eta batez be Simsegaz alderatute, ez? Bai, kriston diferentzia dago. Egize da, Sims laboiek ja urte asko dekozela, denpori pase da, baina lan dabe jauzize oso nabarbena da, Eta, bueno, hori, Unreal Engine 5 garapen motori erabilitze, apurka-apurke eratzen joan dire, 2023 ona. Eta hoin, sarbideo goiztiarra hasi dabe, early access fasie, jokalari zediri, bai titulu harino probatzeko aukerari emoteko, eta aldi berien, feedbacka eskaintzeko, ez? Hartu eman hori egoteko bizin artien garatzaien eta jokalari zen artien. Esan dugu moduen, Simsen klona da, orduen harremanak eta izango dire ardatza, ez? Gure personaizi sortu, familizi sortu, eta hortik,
apur bete bizitzi ez da, besterik barik. Baina aldi berien, eraikitze sistema konplexu ebe agintzen dugu bideojokuek. Orduen, ibilko gara, pertsonaizen bizitzi egidatzen, esango dugu, gero gongo dire goza batzuk gure kontrolpetik kanpo geratzen dizenak, baina hortaz gain, etxiek eta irisek sortzie proposatzen duzku jokuek. Eraikinek, kaliek, auzoguniek, eraikiko duguz, horrek eraldatu, gero dinoenez, eguraldize kontroletako aukeri egongo da, talako gauzek, orduen, ez dut uste helduko danik ez, Cities Skylines edo alako SimCity eta alakoan mailara, baina ukututxu bet bai oiko dugu horrena, azken fine, joku proposatzen duzkune da, historizoak sortzie, suposatzeot, gure familiz sortute, erizi sortute, hortik alako ez diorama, baina, apurek idatzi euren bizize. Eta, hortez aparte, adimen artifizialaren erabileri ebe aipatzen dabe. Antzadanez, jantzizik sortzeko, edo testurak eta alakoak, bere adimen artifizial bidezko mekanika edo zaugarri beteuko dugu, printzipioz hor ikusten dugu danetarik sortu alizeteko. Esan dugu moduen martxoaren 28 ostiral honetan estrenetan da sarbide goiztiarrien, baina momentuz doako demo bat kaleratu dabe. Lehenengo gauzarraro baten bien, pasadan hastien estrenezan, baina bakarrik lortu altzan sarbidie, Twitcheko zuzuneko ikusitxe, eta hortik drop edo honegez, modan dauzenak eskuratute. Nahi erori zitzaidan, baina konektatzen zehatu nintzen bien plataformakin eta etzun funtzionatzen, beraz. Goak ingeratu nintzen. Bai. Eta, bentset, atxotik 27 arte, probetako aukeri egongo da doan, sartu barik alako roioetan, Twitcheko roioetan eta bar. Orduen ja probetako aukeri diko zu, Steam bidez, daut demoa, osake deskarga. Eta Early Accessari dagokizonez, jokuek bilduko da bezan oinarrezen gehiengoa, ikusko dugu bertan, biri esploralko dugu, harremanak sortzeko aukeri egongo da, eta hainbat lan desberdinetan parte hartu aldugu, sormen tresnak erabili, eta hainbat kontu ez. Orduen, betxete moten dugu aurretezko sarbideo ondo estreneko dara, edo eduki aldetik beteta, eta 40 eurotan ganera, ostiralien 40 eurotan jasoko dugu, gero, betiko moduen, 1.0 behin betiko bertsinoa kaleratzen danien, presizo egongo da bela aipatzen dabe, kraftonekoak, eta berez asmoa da Early Accessak urtebete inguru irautie, baina dinoenez, igual luzetuengo da, feedbackan arabera, hor jokalarizek eskatzen da bezanen gauzanen arabera ikusko dugule. Osake, The Simsen sale piloa dau mundu honetan, eta seguru alako insoien moduko alako joku bet eskartuko da bela. Eta justo norbaitek aipatzen da bena txatien, ez? Arnaztagatik mikrotransakzioak jartzen ez badituzte, Sims jokuek baino hobie izen leike. Eta bai, seguru nik euko deuz, mikrotransakzio piloa, ez duzte hortik aldeingo da benik, baina egize da justo Simsen indargun eta algunetako bat hori dela, ez? Zenbat eduki gegarri deko zen, itxoteko modukoak, eta ia zelan kudatzen da ben hause intzoi honetan. Nik usteet, egia da Sims lau orain dela urte batzuk atera zutela, baino salto tekniko eta grafikoa eta exageratua dela. Hau da, grafikoki portentua da jolasa. Ez da Sims lauakin inondik konparatzerik ze gau eta eguna dieta. Teknikoki asko zogeago da, ze Simsen zonak bagen euskan eta zona batetik ez dira joteko kargatu inber bazan, hau kasek hiri osoa da irekitata dukeguna, hortaz, ibili daitezkena. Eta ero, irutze zait baita ere, sakontasuna, detailetan bertan ere asko zaundiagoa dala, eta gero asko irutze zait eraten dula gaurrengo sare sozialan komunikazioa eta sare sozialetako, ez dakit, kutsu bat hartzen diot, eta nik uste hor neko aziertoa hain dutela, eta gainera Sims bosta izango litzatekena baino lehenagotik etortzen, ze bere garaian entzun genuen Sims bosta garapenean dagola, ez dakit eak hau ikusten duenean jarraituko duen, ze asko zalantzaitet horrelako kalitateko jola Sims bat atera izango duen. Baina, momentuz kriston itxura, igual, egia esan behar da dago, nahiz eta hiri batzuk, adibidez bat ikusten deuna hau Los Angelesan, iruditan, egia da, mendebaldeko hiri edo batzuk gaudela,
igual faltako litzateke eta igual denborakin atea ezaketena, ez? Momentuz Koreako hiriak uste badagola edo mapa, baita ere estatu batuetakoa, Europa ateratzea edo beste herrialde bat ateratzea, eta horrela, eske ja hartuko luke, eta ero, etxean detaileak eta gauza daudenak pasada da, osea, benetako etxe bat ematen du. Bai, mutxo ikusten gabizena behintzat gauzaz beteta dau, eta batzutan nazgarrezeta da naizelek, ez? Eta ero hori, bizitzeaz gain, etxeak egitea, diseinatzea eta eraikitzea gustatzen zaien antzate, ematen du objektu pila bat eta egongo diala. Betiko zalantza, modeintzat eukiko du soporte egain ofiziala ez, baina arrastazuna izatea, ez dakigun momentuz, beraz ikusi beharko da. Egia da modek bizitza asko luzatzen diotela, ze objektu berrikila sortitzazkete, baina ezke ja ikustena jolasak pila dauzkala hortaz. Eta ero, 100 euro nateatzen baduten ikustet, dela jolas bat, jende pila bat, publiko exageratua, Simsek izugarrezko publiko handia zaukan, eta ez da egon jolasik, genero horretan, eta oina etortzen bada olako grafiko honekin eta zea, bastante guarrakasta izan dezakela. Así que, ja. Bai, gainera hori, lortzen badoen izen ona, early access fase honetan, eski 100 eurotan uku da ben arrakasti ez da normala izango. Bai. Ikusi beharko da, ez dakitena hondik entzun, errendimendu aldez nola dabilen, ze ikusten den portentu grafikoa, mundu guztiak ez dauka ordenagailu bat igual horrelako zerbait mugitzeko, hortaz, pixkat igual irutzen zaitena exitua limitatuko diona hori izan daitekela. Baina bestela. Ja, Simsen alde hona azkenin hori da, ez? Edo zein ordenagailuten mobitzeko gai dizela, eta beste... Ez dut ikusi, izan zelako... Zehaztapen zelako baldintzak eskatzen da bezan, insoi honentzat, abruntzikuzko salto baten. Baina, 12 gigarra, 2060 bat, aipatzen da, Intel i5 bat, hori minimorako, ja... Komentatutako baldintzetara bagoaz, hor bai, 16 giga ramenak, 3070 bat, ez da mundu guztizitzako joku. Hori da, asko da. Bai. Seguramente hori izango da limitantea jolas honen exituan. Eta ero, Korearra izan da, pentsatzen Korean kriston exitu aukiko gula, gainera holako jolasak eta gustatzen dira, publiko ez hardcore, ez zai gustatzen hardcorera eta ez hardcorera, kasuala erabiltzea hitz horiek, baina, eskerratzeko balio dit. Eta neko itxura ona. Ez detenaz, hainbeste ikusi lana, Simsen diru erazteko lana inbertzen nun da, hemen lana zerbait interaktiboa dan, edo Simsen bezala dan, utzi egiten duzu eta bera bakarrik egiten duna. Hori ez da fijatu. Ez nire ez ikusi, Así que, baina, esan duzuna da, demoa dago hortik, así que, probatzeko aukera hor dukau. Eta ero, aztu zaien esaten, pertsonaian zorkuntza atala guztiz korearra da. Osea, exageratua da, zenbat pertsona detailekin egin dezakezun. Hortaz, zeure burua egin ahalko duzu digitalki. No, hori ze. Mundu hori augustetan batxue, desimizena, edo bizitza simulagailuek eta alakoak, intzoik nahiko itxurana dekola esan behar dugu. Hori da. Eta jolas mitiko bat. Jolas mitikoa enpartean baina euskal jolas batekin goaz. Nik uste aski ezaguna dela Codesintaxen egunean behin. Egunean behinen exituan nik uste Euskal Herrian inoiz eta inok ez duela izan horrelako exiturik. Bentsat euskal publikora lotzen magera. Jolas berri batekin da gatorki gute, Codesintax. Takzania izenako du. Imaginatzen Tanzaniarekin hitz jokoa daola, eta etiketa dana. Eta azken finean jolasa lehenoa aurkeztu digut, Telegram taldean Urtzi Odreozolak, Codesintaxeko langileak, eta Gamerauntzeako lehendakari izan dakoak, eta oraindik kidea denak. Eta, GeoGezerren, ezautzen behazute GeoGezer antza handia duka, ez bakizute jolasa premisa oso simple batetan dago, baina oso divertigarria dana.
Jolasa jartzen gaitu munduko posizio aleatorioetan, kasu honetan jolasak egunero bi mapa edo bi partiatxo ezela izango ditu. Bat izango da, Euskal Herriko kale edo toki batean kokatuko gaitu, eta bigarren partea izango da munduan zehar. Egingo digutena da, argazki panoramiko bat emango digute, hau da, Googleen Street Viewan antza daukan zerbait, ez dakitena zerbitzu erabiliko duten hauentzat, eta ero gainera mugitu ahal izango gara Street Viewn edo dena delakoan bezalaxe. Zer da jolasaren premisa? Ahalik eta toki horretan jartzen zaitunetik, ahalik eta azkarren mapan, irikitzeko zaizu munduko mapa, eta lokalizatu behar duzu zauden tokia ahalik eta azkarren. Puntu gehiago nola bate dituzu? Zenbat eta azkarragoen puntu gehiago. Zenbat eta prezizio gehiago nahi, zure etiketatzezun toki hori mapan, puntu gehiago. Eta gero nik uste errepikatzen dutela, egunea behinekin hain ondo funtzionatu dien, hori, mekanika hori, dana egunero proba ezberdinak egotea, baita ere challenge edo egotea asterokoak eta hilerokoak, gaineraz taldeak zorditzazketzu zure familiarekikoekin edo lagunekin batera eta zeuen arteko txapelketak egin ditzazketzute. Eta gero komentatu dutena, jolas oso harina nahi izan dute, egunean behinen antzerakoa, pare bat minutu eskaintzekoa egunean. Ez zerbait adikzioa egiten dizuna eta ordu asko eskatzen dizkitzuna, eta partida eskar bat bota eta gainera pike batzuk zorditzazkezunak lagunekin eta besteekin. Eta, jolasa nahiko interesantea, nahi irutzen zait, egunean behin bezala kriston exitu izan dezaketela. Bere garaian, oraindik ez dakit ibiltzen dian, baina nire laneko tokian, egunean behinekin kriston adikzioa zaukaten, eta eguneroko proban jaurten zian egiten apustua bazkalosteko kafea ordaintzeko, galtzen zuenak, beste kafea ordaindu bertzien. Eta gainera gogoratzen ez jaurten ziala esaten, denboraldea bukatzen zenean, etzakiten nun ibili, eta gogoratzen ez ibiltzen ziala egunean behin bezalakoan, baina katalanean eta behin Galesian ibili ziala, hizkuntzara ez zuten ezautzen inok, baina... Zaperetako engantzadea. Engantzada garrabia zaukaten. Eta hori, betiko plataformetan daukazute eskuragarri, bai Apple Storean eta baita ere Play Storean, Androiderako. Eta hamendiko ospadiogu kodizintasi Taxaniarekin egunean behinen exitua errepikatu zela. Ja neiko langa altua dago, hau egiteko. Eta gainera mejoratzen daute, ja Euskal Herriko kasi estudiorik arrakastatsunetakoa bihurtuko dira. Bai. Ni lehen motxa proba bat, eta onik osto bota, lagunen artien, baina segurin botako dugu partida batzuk azteko bintzet. Gero, hau guzti medatxu bez, nik uste trivial formatu horrek beti duko da bela rakastan dizau, azkenien. Nik uste torokorrietara nik uste dakun formatu bedalako. Igual geogesarrana, badau genti oso aditu dena, da topera biltzen dena, asmatzen lekuek eta biurriparik. Hemen guzti da hori, deko zule 2 minutuko muga bat, topetako leku. Igual, Euskal Herri zen, bai ingo zu harina, tita baten lortu zenke leku egitxiko gara bera sartzia. Ja mundu osoko mapara pastetan zaren nien, igual 2 minutuko zera hori motz geratu lehike askontzat, eta igual apuret frustranti izan lehike ez dakitze, ikusko dugu denpori egaz. Baina orokorren oso itxurona, eta bai, zan zaten joa, geogezerreke horlako kompetizioa badaukala dailia, eta baita denbora bat ematen izuete, eta alik eta gehien gerturatu ertzea. Noski, askotan kilometro izugarriati faiatuko zu, baina askotan pertzepzio bat hartzen da jutea, seinaleak ikusiz edo kotxeak edo paisai ikusiz, jakitea gutxenez ze kontinente, zer herrialde izan daiteken, eta hortik jutea. Filtratzen. Geogezerren esporta da, geogezerren. Eta jendea ikusitut ibiltzen eta aluzinantea nola mundu guztia kontrolatzen duten. Hori izan nahi azkenien, ez? Dauela gente oso aditu dana honetan, eta gitxiko era azkarra dana esaten, hala bitxo hau da, ez dakize kontinente, plajarringot, naiz eta ez jakin nun gauzen zehazki. Baina bestazko igual itxo itxen dizela, ez? Batez be, epe muga bada ikozu. Orduen,
eta egunean behin egaz be gauza bera paseleik, eta askok segurunik horregaitzik itxingo bien. Baina, bueno, ikusi dugu lehiela zelan funtzio da benonek, izarren triangulazioa eta aipatzen da beza bene txatien, baina hori orokorrien nahiko txuruana, eta desde luego hori lagunek eta familia gonbidatzeko eta partida txupotuteko oso aproposa izango da. Bai. Eta gainera zerbait bizualagoa eta leno jakintza, egunean behinek jakintza edo kultura orokorra premiatzen bazun, honek kasi memoria fotografikoa esan daitekena premiatu zake, eta hori kokatzea eta orientazioan puntu hori. Hori da. Beste challenge bat. Eta ganera, zelan ez, aipatu behar da, euskeraz dagoela, eta hau gure euskerazko bideojokuen zerrendara gaitxuko dugule, klaro. Bai. Bueno, Lander, zer aukeraki, motzak edo analizia nahi duzu gaur? Negatik igual motzetara goaz, ze badauz horre albiste interesgarritxu pare bat, eta horregaz amaitxegu. Vale. Lehenengoa, jolas asko ezaguna ez da bat, ez, Lander? Igual aritz, hau zure aldetik eizago, ez, nireti baino, ze, bueno, Minecraft filmie, ez, badakigu danok estreneko dela, laz horre topera bili dire promozio kanpaini eitzen, baina gauza berezi bategaz etorriko dela, bueno, esagutxera mondozkue, pantaiek euskarazeko kidiek. Ze, bai, euskaraz helduko da filmie, bikoiztute, gure hizkuntzara. Eta albiste pozgarri ze, kontuen hartunde, jokue bera be, euskaraz jolastu leikela, ez? Munduko jokurik ezagunena, arrakastatxuena, eta filmiek berak be, gualdan hori iztuzku horren besterak hartzen, baina badakigu bai ala bai, izugarrizko arrakasti duko da bela, osake benetan ospatzekoa da, alako koizpen bat, euskaraz egongo dela, azikera batetik jakitziek, ez? Askotan, hori da faltan boto den dugune, benetako koizpen handizek zinematara gure hizkuntzan heltzie, eta kasu honetan, bai, Minecraftek hori dana beteko da bela emoten du. Bai, izan bezala, jolas bat, bideojokoen adaptazioak zinemara indakotik zeurazki bideojokorik arrakastatzuena izan daiteke. Tetrisen pelikula dago, baina ez da jolasa bera baizik eta jolasaren sorreran ingurukoa, baina jolasa da okionez, Adam nahiko arraroa dela bere garaian komentatzen genuen pertsona errealekin egin izana pelikula. Bai. Baina, eta gainera pixat pelikulak ez dauka itxura izugarririk. Ikusi beharko da nola ateratzen den, eta garrantzitsuena esan duzun bezala, hasieratik euskaraz ikusteko edo eta bat entzuteko aukera egotea. Betiko dilema, ez? Euskaraz aukera ongo da, baina Euskal Herriko zinemek ze autu egingo dute. Eskainiko diote jendeari euskarazko bertsioa, edo ez. Azken finean, euskaraz otema da, baina ez badute zinematan euskaraz jartzen, Ja. Eta segunetaz emategun, euskaraz, bai. Así que hori ikusi beharko dugu. Baina, bueno, esan bezala, neko albiste pozgarria ze supasatzen da olako bideojoko adaptazio zinemarako jolasetan urteko adaptazio importantena izala izkela, izenagatik... Bai, nik izan honek bai ez. Eta bar nola ateratzen den pelikula. Zan dugu, itxura pixka... Bai, aprila... Esan. Bai. Ez hori, aprilaren lauen estreneko dala, ez dugu komente. Eta ondino, zu komente dozunen ari de, ez tekogu zineman zerrendie, suposatzen dugu, ja zine Euskadi jungo dala bai estatzen denporiegaz, eta zagutuko dugule, baina ja laster jasoko dugu Minecraft. Bueno, jolas, nek pelikula berezia. Eta bera, txikia baldin baduzkatzute zeurazki, txikia eta handiak baita ere, Minecraften ibilizatena, ikusi ezakizute. Ez da izango pelikula bat trascendentala, baina, palomitero haunkizea. Bai, eta beste iragarpen apurtxu betxik izago, baina interesgarri esan behar dugu, Devil May Cry serizie, anime esango dugu beto esan da, okerespan abien aprilen 3 estrenetan dela, egun betarin jau, Netflixen, euskeraz azpitu titulatute helduko da, osea, beste barriro, posgarriz, ganera honek, baiko itxura ona, igual, gozatxu batzuk ez dire izango oso posgarrizek salientzat, baina orokorrien hori Castlevanian animien arduradunen eskutiator, Devil May Cry anime hau. Orduen, hau euskeraz ikusi alizetie, krestu nahi zego. Castlevania niko ondo zegoen egin da.
noski jolasa hobeagoa zan, baina, bueno, altura etzun ridikulurek egiten bentzan. Nahi gustatu. Sondo, bai, niri denboraldi batzuk asko guztiat esan Castlevanianak. Egize da azkenengo bisek ja gizau dizela Symphony of the Nighten eta Round of Blooden girotute da, igual estiro horren onak izen, bigarrena falteatea amaitzeko, baina bueno. Baina aurreko lehenengo lau denboraldizek oso onak egiz izan, eta igual momentu ematen edo beste maile bajatzen baina orokorrien Castlevania ezeteko, maizulan bat dala salik. Eta estudio berri bat, ez, Lander baita ere? Bai, eta interesgarri da, estudio barri bet sortu dela, baina PlayStationena dela aipatzi, ez? Dark Outlaw Games, da PlayStation Studiosen talde barri ze. Eta, bueno, egize da, atzien ez dauzela olako izen oso potentiek, baina bat baina barmendu bier da. Jason Blundell deitzen da. Eta, bueno, Call of Duty batez ben multijokalari atalak edo esparruek jarraitzu baduzu esan, bera izen da hainbat urtez, zombies azpietaleko arduradun nagusi ze. 13 urteko ibilbidien ban Activisionen, hostien 2020 urtien Deviation Games sortu ban. Hortik esan jokurik urten, baina antzadanez, emoten dugu. PlayStation intereseta dagoela, Call of Duty edo multijokalari tiro joku handi baten atzezik dabilela, emoten dugu. Eta horretarako baliatuko dela, Dark Outlaw Games honetaz. Aipatzen daben agaitzik, ilunpien daroia aspalditzik lanien, badekie sozer erdi prest, baina ondi inoiz erakusteko moduen, osake, horretarako prest dauzenien, azaleratuko dizela aipatzen dabe estudizotik. Orduan nahiko interesgarri ez? Segize da, PlayStation azken aldi zen, zerbitzuerako jokuetan sartzen ibili dela, baina apurbet norabiderik parik. Orduan igual, apurbet lurralde ezagun hau baten, eta tiro joku simple baten je, hobeto funtzional da bela, así que ikusko dugu, ja zertan dabizen honek. Ez dakigu, olako joku izango dan, suposatu baina ez dugu Killzone bat agian berpiztu? PlayStationeko mitikoa zen? Kontuz horregaz, Excelik, Ez que shooter estilora, mitikoa PlayStationen Killzone zan. Resistance de agorti be bai, igual, zan horren maitatue Killzoneen beste, baina beste mitiko bat be bai. Eta bestela kontuz, igual datoz God of War multijokalari bateraz, eta tan hori apurtzizko, Excelik da be bai. Bueno, Lander, eskalatzeko jolas bat ikusi genuna, ez? Bere garaien eta atentzio mantziguna. Bai, oso itxurona dekon Cairn, aurten estreneko dala estatu dabe Fury eta Haven jokuen arduradunek, The Game Bakersek. PlayStation bostien zein PC-en estreneko da printzipioz, eta, bueno, da, eskalatze mekanikateko zen joku bet, baina aldi berien nahi bat berezitasun dakaz. Segurenik lehenengo atal grafikoa izango zen, zehalako komiki estetika oso koloretsu betartzen dugu, Matthew Bablet komikigile frantsesagaz elkartu ditzelako, atal estetika sortzeko. Bai aldi berien, hori zebilko gara mendizek eskalatzen, bataz bat aipatzen da, AFA profesionalagaz, olako mendi elgarri bet eskala beharko dugule moten dugu, hori izango da alburu nagusi zen. Bai aldi berien, kudeak eta sistema bat egongo da, baliabideek batute, gero gure kanpamenduen beste tresna batzuk sortut eta alakoak, eta orduen emoten du batuko da bela, eskalatze sistema nahiko errealista bat, esango dugu batien, hor junbirko gara ez, sokakaz eta iltxiekaz eta kontu handizegaz eskalatzen. Mai aldi berien, esploretan mundue, beste pertsona batzuk ez berroa hitzen, eta orokorrien oso itxura hona. Egize da, azken aldi zen, eskalatze sistema duen joku asko ikusi dugu zela, horre, Jusant aipatzen dugu ez, dala esagurenik. Oin aste batzuk aipatu neban, White Knuckle deitzen dan, bilurrezko joku oso interesgarri bet, justo eskalatze sistema pila deko zela taolan. Eta, hor, segurenik hor ikusi dabe ez, pero bueno, Zelda Breath of the Wild, talako deko guztu bai, Grow Home. Orduen, ikusko bien badauela interes bat alako jokuetan, eta hori, The Game Bakersekoak, ganera, joku oso potentiek sortu da bezala oin artien, proposamen aldatzi erabaki dabe, hauek hartzeko, eta barriro, jarraitzu biherreko beste joku bet, oso txurona deko, eta trailerra egiz izan, begizatik sartzen da. Bai. Oso ondo dago, cel shading estilo hori badauka pixkat, gainera, naturakin, mendian eskalatzen dezulako, baina baita ere badauka alako futurista kontzeptu edo itxura pixkat, zenbait gauza sartzen dituna, nahiko mezkla polita da, eta
eta mekanik bat esan duguna, ez azken aldean eskalatzeko atatzen nahi dena, baina ez dakit nik zerbait diferentea ikusten diot honei bestekiko alderatuz. Eta urrengo albistea, Lander, leste estrenaituko den remasterizazio bat, ez? Bai, ganera plataforma joku mitiko batena, Croc, The Legend of Gobos mitikoa. Nik berez, ez dugu inoz paseta, baina askotan ibili nasumetan. Aprilaren 2 estreneko dala aipatu dabe Argonaut Games Studiosetik. Birmasterizazio bat izango da, aldaketa oso handirik barik, baina bai, itxura grafikoa goitzik bera txukun dute, modeloak apurutxu txukun dute, testurak, bere izmena, eta lako kontutxuek ez. Eta orokorren oso joku simpatikoa, 55 maila batzen deuzena, 5 mundu, erronka mordoa, eta berez, Super Mario 64 moduko jokuen klona dala, esan leikena, ez? Yoshi eta igual baita. Bueno, baita, protagonistik usitzalako kokodrilo moduko badala, ez? Euki bazen ganera hainbat atal hostien. Eta hori ze, bilko gara batez bezaltoka, burusak izen kontra borrokan, esploratzen, baliabidek lortzen, olako gobo izeneko izaki batzuk salbetan. Eta oso joku maitatue, egiz izan ganera, horre maitatue, garatzaileek hori sartu da bezala, alako krokipedia deitzen dan, entziklopedia moduko bat, garapen prozesuen irudizekaz, bidizoakaz, txostenakaz. Karo, azken finien, hau bideojokuen historizoa, nahi ala ez, historize da, nahi ala ez. Eta egiz izan, posgarriz ez, olako joku mitiko bat barriro bueltan ikustie, batez be, igual, etxeko txikizinekaz jolasteko. Croc Legend of Gobos PlayStationen, Nintendon, Xboxen eta PC-en estreneko da. PC-erako apurutarraroa da, baina GOG saltoki bidez bakarrik kaleratuko dabe, Steam bidez ez da paseko. Baina, bueno, behintzet hori, plataforma nagusi tanatan egongo da, osak, bolte biergo da. Bai. Jolaz mitiko bat, plataforma klasikoak, Lander izan du bezala pixka goratzen du Super Mario 64 eta horrelakoak. Eta, nik entzat aukeraz nuen izan inoiz jolazteko, baina, Lander izan du. Claro, eske, ni berez Nintendora nintzen dau esan, Nintendo 64en estrene, baina lagunen etxien, PlayStationen eta, betikoa ez, disko piratakaz eta, beti gotezan hau, orduen hortze inoiz probeta bai. Eta zan ezuna, kuriosoa PC GOG aukeratzea, baina, GOGek egia da apustu handia egiten dula mota honetako jolazen remasterra eta plataforma eukia jartzen diotela, eta igual, aspektu hori zaritzea nahi izan diote geogeri, beraz. Bai. Ez da albiste txar-txarrare. Ez niondik nira bez, ez eskin pena bada segotie PC-ko plataforma danatan, nik uste hori izango zela politzena. Bai, segurazki. Baina alako joku batentzat egokizena, bai, GOG da segurenik. Hau da gaurkoz guztia, iritsi gera eta ordura, jolazpila bat, etorri dira. Gaur egia da ez da lagun beste askotan bezala bombazo handirik, baina nik uste bigarren mailako jolasekin eta neiko katalogo polita ikusi dugula. Eta hemendik lehenik eta Lander eskerrik asko, namezte jolaz eta analizio albistek hartzeatik. Eta baita ere, etxean zaudeten guztioi, bai txatean zuzenean egontzeaten Tazio, Norbait, Erreki eta Barrei, eskerrik asko. Baita ere, naiz errateatik entzuten izaten guztioi, zein podcast edo denborazkanpo entzuten gaitzu zuen guztioi. Eta, hoxe, gaurko ez nahiko izan degula, urrengoan gehiagokin etorko gehala. Segurazki gainera urrengo saioan albiste potoloak etorri daitezke, beraz, gomentatzen dizugu. Bai, ikuske dugu, asteleni nenge, hor geratuko gara. Igual planteatu erdeu egun bat, eta labordu bat zeratzea. Ikusiko dugu. Bai, ikusko dugu, bai. Bale, eskerrik asko guztioi eta urrengoan egongo bea. Ale, agur. Hori da, atorren astera arte, onde bili.